Pizti ekarri dut zuenen erranduri egiteko, lehenako beharra izaten zen, eguntegin amarra, ez da? Bai, amarra, taltzagero. Taltzagero. Kaderak amarra atzeko aldeneko, eta garbitu kaderak, lehenako beharren azteko, zaku ez. Hor zenbet gizon behar dire pizti bete amarrateko? Bueno, lagun bima da zagotu, bakarri bemain atintu. Bai, Amarra zelan, zaku beti pinten dagoen ibiliko ez tozun nangari, lelau? Bai, zaku behar bai eta zaku txuetan, beti amarra zete, besta zuk ez tozi amarra hori. Dira? Kabere beti amarra den esposu, arraska edo urrutu edo beti egin joka sala. Degu zabari, ez dago hori begustaten. Alda, da, ba, ez ire zaburra bat ikia, ez dago ustaten, ta. Ez ba. Hala, zaku ez dane egitaten da. Zaten beharra kutxueno kantzak aia bai, ha? Dara, emuetxa eta gauza, enkantxa katea eta listo. Gero katea, zinkantxa, ez da? Bai, kateta, zoke gapunten katea ebitxe. Bai, ba. Eta gero beste hanka, hau da, bat amarrata, eta bestea behar ditzeko, ez da? Bai. Ikien dana bajat amarrata, beste soldata, gauza egora altzen. Da, ingero. Bai, ba. Beharrik nugu dana amarrata ondo. Amarra ondo. Hori zer kateaz, bere? Ba, kateaz ikeran, baina, gero soke duzei, osakorra gero soke gantik ez orta, eka soke gara samarra, negora eta endina, postura aumenta. Bai, ba. Behar ikio, postura aumenta, bat lakadere, ez bera, no, no, bera, bitxartota, elegin bere, jorsi, ikero, bera, kadere, sukuetota, fuerte, bera.